Bueno, nik pentsatu dudan proiektua izango da orientazioa eta espazioa pixka bat lantzeko, bai? Espazioaren kokapena lantzeko. Hortarako pentsatu dudan materiala, honako hau izango da, orain erakutsiko du pixka bat, eta nolabait esateko, ba, bost urteko gelan, bost urte, sei urtekoekin lantzeko izango litzateke. Egin dudan proiektua fitxa batzutan oinarrituta dago, nik ezagutzen nituen fitxa batzutan, eta, bueno, ikusi nituenean edo pentsatzen nuen manipulatibora pasatzerakoan erreztu egingo nuela lana. Eta, pues, hori da sortu dudana. Hau da, erakusten dudana hau, izango da, ordena lantzeko erabiliko dudan materiala. Hau, manipulatiboki, hiru giltza dira, giltza hauek norabide batean egon behar dute, eta ikusten denez borobil batean sartu ditut, horrela lerro itxi bat sortu dudalako, eta lerro itxi horrek markatzen du beti zein izango den bere atzean dagoena, bere aurrean dagoena, berak markatuko du. Ez direlako hortikan aterako. Naiz eta mugitu aurrera eta atzera, borobil itxi batean, lerro itxi batean daudenez, ez dira hortikan aterako. Orduan, ordena beti mantendu egingo da. Hau, kombinatzen dut nik umeen lerroketarekin, umeek pertsonalki bazutik egiteko ariketekin. Baina, gero pixka bat grafikora pasa aurretik edo material hau egin dut. Orduan, hau ikusten denez, manipulatiboki hori erabiliko genuke, eta gero, ba, sortu ditut fitxa batzuk, eta fitxa txiki hoietan edo, karturinatxo hoietan, ematen digu, ba, berak dakan ordena. Bai? Orden honetan ikusten da, adibidez, gorria, urdina eta berdea. Ba, gorria beti egongo da urdinaren aurrean. Eta urdina egongo da beti berdearen aurrean. Ondorengoa, aurrekoa, gero erabiliko genituzke, urrengoa erabiliko genituzke, matematikoki guretzat kontzeptu espazialak. Hori, ikusi ondoren, beste giltza batzuk egin ditut, beraiek ere orden hau egiteko, naiz eta hor borobilean ikusi, ba, honekin egiten duzu, ba, hori, gorria, urdina eta berdea. Oso ondo, hor oso argi ikusten da. Baina gero, nik egiten diedanean galdeketa bat, galdeketa, nik erakusten diet fitxa, ez dakit oso ondo ikusten den, erakusten diet fitxa txikia eta fitxa honetan ikusten da, adibidez, ba, momentu honetan, urdina jarri dugula aurrean. Orduan, beraiek, hau, erabiliaz, ikusi behar dute zein dan bere atzean dagoena. Eta lehen esan dugun bezala, beti egongo da orden berean. Orduan, beraiek erabiliko dituzte fitxa hauek, eta jarriko dute. Lehenengo urdina, beraiek markatzen digutelako, ederki. Eta gero, ikusiko dute hemen, zein dan urrena datorrena. Zein da urrena datorrena? Ba, hartuko dituzte hemendikan eta nila prestatu dut erretxago ikusi alizateko. Berdea. Eta zein dago ondoren, ba, gorria. Eta horrela egingo genituzken, nahiko genituzken kombinazio guztiak. Hau alde batetik. Eta gero, egin dut beste proiektu honen barruan ere, beste bat desberdina dena, mesedez hemen, eta hau da, pues egin dut ere, hemen bi olagarro desberdin egin ditut, eta plantilla bat egin dut, plantilla bat. Bi olagarro desberdin, bat kenduko dut, bat erabiliko dut, eta plantilla honetan, ba, eskatzen da, borobilian dagoena ere, ba, berriro egitea, berregitea. Orduan, eskatzen duen bakarra da, nik jartzen dudanean edozein pieza, lehenengoa nik jarriko dut beti, beraiekin berdutena da, jarraitu, kopiaketa bat da. Baina, lau urtekin, bost urtekin egin daiteken, kopiaketa bat da. Kokapen berdina, orden berdina mantendu berda, ordena, seriazioa. Eta, pixka bat, eldusiagoak direnean edo, jarri daiteke norantza bat, gezi bat, jarri daiteke. Eta orduan, beste ariketa bat egingo genuke, baina orain ez dut horrelakorik esplikatuko, honekin oinarrituko naizelako. Orduan, hau izango da, banik erabiliko dudan materiala, espazioan kokatzeko.